A ber, konta... Gurien ama gelditu zen, Bai. bestiok funda. Nortzuk izan Bueno, ziren bestiok, ez? Lauan jo bebiltea gerran da, Bai, konta probat. da, iruti bat, da libre tokatzen dala. Da, eskonduta eguna libre esan, da, aiteta ma bakarrik, heldu ziren. Da, ebako egun nien be, aiteta biloak egun nien, burdia ze, txal bat burdia egan nien be, bai jaixo parreze txikitze zan da. Eta zer gaitik geratu zen ama etzie? Da, txie, ekarru iten ero, txien traste asko galditu zan. Eta zer gaitik ebakuatu zenuen zuen? Bilurra gaitik edo zer gaitik? Ba, obligau gara, zertu genu zen. Obligau genu zen, zerteko. Da, horrek anaiziego zera abadia, erandu zon, da aixege granjan, aixege leku otopo. Da, aixeguen. Horren jundan hau nia, nazkaiken dabe, jundan hau nia. Horre abadiana. Hori nor zan ba? Aldemeneko edo amaren, zure amaren eba? Nor zan erandizon eukena abade? Horko xezemia, baserri horretako. bai. Anaizia, anaizia alabia, onno, bera zegoen krizera. Honen alabia. Eta ara joan zinen zuek ebako bat? Ba, zertu ginen, gero ba, zenide parte, zenide moduan. Nakortan hasi zelan, nien bazkaiten arabe. Bai, garen jatik. Eta? Da gero beste, etxe txikitxo bat egun alde benien, da behirun edela eta han zertu, gure aiketan han zertu ziren, gelitu ziren. Azkenen gauzera ikusi eban nien, ba, hontxe gane datozea, itxi bertamea eta ainegetia. Ama behon zan zuekan? Militarra gero, milizian nuoga hartuta, etxia entre hori eben kotxien hartuta. Neutzu joia han orduak preparatu eta eiken epine eben. Neutzu joia geurek ikusi eben nien, gane datozea, hartuta eurek entre hauiena. Eta gero zu, han ja hor, zauz aitegaz eta amagazan refugiaute, eta han zer egiten zenuen? Braki izan da, antxe bello gelandan ebalitea, erretirautea, antxea.